1800 eta hogeita ma. Atarratze. Zorro estorramitak. Naitezun. Agostixao Flora Tristanen etxean bizira. Baina baditu etxetik urrun bete beharrak. Bitartean, munduko trikitilari azkarrenak Flora bahituko du. Eta xao, bere bila hasiko da. Laguntzarrak topatuko ditu bidean. Inguruak alaskatzen du. Dagoen norbaiten laguntza beharko dute. Gira momentu honetan nire ezpata. Hirurak elkarrekin, Floraren bila abiatuko dira. Bidean oztopo ugari gainditu beharko dituzte. Itxura erraldoieko eskultoreak kasu. Baina ez da xao, mendeku bila Davidien bakarra. Eta azkenean, batzuk ez dute salbatzailerik behar. Porcentaje, demokrazia! Agustixa. Baina zer da hau?